the kind I like to meet, pretty woman. I don't believe you, you're not the truth. No one could look as good as you. Mercy. Pretty woman, won't you pardon me, pretty woman? I couldn't help but see, pretty woman, that you look lovely as can be. Are you lonely and just like me? Wow. Pretty woman, stop a while. Pretty woman, talk a while. Pretty woman, give your smile to me. Pretty woman, yeah, yeah, yeah. Pretty woman, look my way. Pretty woman, say you'll stay with me. 'Cause I need you. Come with me, baby. Be mine tonight. Pretty woman, don't walk on by. Pretty woman, don't make me cry. Pilarika bezperan zabaldu gendu, non dala 30 urte, bueno, orduan bakarrik negoen, Eta hasi nintzen bakarrik gizonezkoekin. Eta gero geldika handasko kartzen hasi nintzen, eta ume pilu bebai, daulan, da oin ja keixen bat handasko dugu, gizonezko bebai etorten di. Da gainera da bihar bat niri asko gustatea dena, mutilei uli moztzi. Lehena izatezan kliente bat esatu zen modun, niri menu esan gure dau beti berdine. Eta Andraskoe beti gabiz intentetan aldatzi. Edo nik esatet notena, por ejemplo, Andrasko bat etorten da nin, eta preguntetotzen nine, zegoen nine, bueno, zerren biogu, da esatozten nine betiku, ni normalin euren erantzune izaten da, betiku amaitxute daukagule. Ja ez da betiku. Ze asko aldatzen da dana. Bai teknika asuntue, sobre todo koloriek eta lisauek eta horra gauzak asko aldatzen da. Lehena, jenti etorten zen pelukeri zaulie bai, eta tintau. Eta nik gaur egunin ez dut esaten, niri berbi tintau, etxata guzetan, zerropi bai tinteten dugu, eta edo zer tinteten da, ez? Edo pintxau, balko pintxau etxen da. Ez, nitzako da, uliai kolori emon. Jentesko esaten da, nik kolori emoten dut kana tapetako. Baina gaur egunin hori ja ezin dugu pentsau lan danik. Espaz, itzen dugune da, ulie politxeik beni. Momentu honetan etxiek eta da zen gauza asko aldatzen. Bai, kolorien, beti da zataten kolore desbardinek. Eta lehena zen kolori emoten zen dunien, pilo bat errete ban, buru ondue, ulie bebai, eta gaur egunin, eurek fabrikantik da asko ikesten da evoluzio itzela da, ze jentie asko kejau da. Eta gu bai, kolori emoten gau esenin, sentitze gendun amoniako gure gorputzera edo zurreta sartze zala. Da oin, keja asko eukioguz, eta gu bai asko kejauga, eta da ze itzen tapeten duzu kanie, bebai argitzen duzu olie, eta ez dozu erreten. Badaz, pertsona batzuk ezin da bena hain kolorie, ze kriston alergisi doke, eta konturetzen masa zenbaten txuten den gaur egon zelako problema dago zen alergisiak inez. Baina, generalin, asko hori asko aldatu da. Ni behintzatu 30 urtin ezke da ikeragarri ze. Oin pentsatu denin zelako gauzak itxekin duzen lehen, da oin zerra itxen dugun ezke da aldaketi itzela. If that's the way it must
guess I'll go on home, it's late. There'll be tomorrow night, but wait, what do I see? Bela asko erabiltzen garen duen, oin gerua eta gitxitsua, eta oin dau beste etxe bat, niri asko gustatzen da dala Sasun. Sasun da Sebastian. Baina, bueno, ni beti gotena zabalik, eta aldatu behar bada, nik aldatu itxen dut. Nik dala urte asko, bueno, ezain betu urte, baina bai, urte batzuk, esaten man, gure pelukerixan, uli mostu be bai etxen dut, uli mostu, hasta se corta el pelo, ez? Zer esango da hori, bierrazko itxen dugu tratamientukin be bai. Ez gaitxik, eske dauen kontaminazioiaz, erabiltzen dugu zen produktu opilo batekin, itxen dugu zen gauzakin, bai, dekolorazioek eta permanentik eta lisauek eta desrizauek eta horre gauzakin, ba asko kasketen da huli, naiz de, bueno, produktu opio edaz, alanda guzti be, asko itxen dugu. Eta orduan honaz tratamentuekin brillo emoteko, volumena emoteko, volumena kentzeko, kolori fijetako, permanentik fijetako, etc. Eta orduan, jentikoin topetan dabil topetan eta gube bai, ez? Bile gabiz kalidad-prezio. Prezizio bardinen, ia aldogun uliek kalidade geixa haukin atara jentie. Ez dago esan gure horrekin asko begarestizia izango dela. Eskatxu bat igonen biko gu, ze, karo, produktu asko balixo dau, nire ustez. Baina, mazkena da gabiz topetan hoize, gelditxu izela ulie kalidadiaz da prezizio hona izan dizela. Pertsonie askotan, kolorie inaurretik, por ejemplo, tratamiento bat eitzen dugu. Zertarako hori, ulie preparaude izen, kolorie pintzen dugunerako. Askotan ez da bier, ze kolori bera, segun ze kolore moten dugun, bera da tratamientu ebe bai. Baina mezi dago itxi, askotan mezi dago itxi tratamientu bat. Gero, kolori emon da gero, tratamientu bat eitzen dugu. Kolorie ez da bena nahi egin, jente asko eitzen dago kolorie, bebai daukugu tratamientu batzuk, ule naturala, naturala, askotan naturala, politzena naturala izaten da, ez? Da euskixaz abrilue eta euskixa edo euskibari bebai abrilu topeti da, ondulazioie eta horrek entzeko tratamentu asko, niri asko guztetatea tratamentu etxe. De hecho, gure neskak isi astero etxen dabe tratamentu, hori gaitxik euruten dabe hain ule politxe. Eta gero bauxe permanentik, bustu, alisauek, ondakein, botetako rekogido pilo bat etxen dugu, laganean niri guztetate rekogido pizkat berezizek izan dizela, ez betiko bukliek eta betiko gauzak espazez ozer, diferenti ez. Zelena, neska eskontzen zienin, jutezin luzie eta zurixe. Eta hor egunin, aukera geixa dauko zuz. Ni, por ejemplo, askotan ikusten dugunin, zelan soinekuek, igual detaileok itxen dabe kolori diferentekin, edo bastegitz, lorakin, soineko bebai, gizonezko bebai asko etorten die, eskontza doi zenin, bebai itxotzegu mutilei tratamientuek, ez bakarrik kolori emoteko, ze oso jente gitxi itxen dago kolorie, daure bederetxo guztize dauki ez, kolori itxeko, baina niri guztetate tratamentu txikitsu bat eitxi brillotxua atateko, eta bueno, gauza, bebai eitzen dugu zen manikurak, makillaje bebai, daukugu estetiziena bat, berezize, horre gauzatxuk eitzeko, ez? Eta pedikura bebai udarako, sandaliakin eta dinen jentie, gainera daukugu manikura bat, normalin, dinot normalin, lau bostazte aguanteten da bena, da hori gauza bat bastante barrixe, da manikura bebai brillo ondixekin, eta bar. Pretty woman, stop a while. Pretty woman, talk a while. Pretty woman, give your smile to me. Gu zabaltzen dugu, ordutek bastante zabala daukogu. Astelenetik eta zapature arte, astelena eta barizekure arte goizeko 9 eta gabeko 8 arte.
eta zapatun 8etatik eta 3 arte. Da horrekin ze konsegidu egun, dau jent, ez da lehengo gauzi, ez? Jenti jote zan biharra goxin, atzaldeko 6etan amaitze ban, da, jazta, ez? Gaur egunin, jente batzuk joten da biharra goxetik, aurrengo astin arratzaldetik, eta beste batzuk, jona partida itxen dabe. Eta gero neskak biharra itxen dabe, relebota itxen dabe biharra. Hori be gauza hona da, ze, por ejemplo, kliente batzuk usteteako edo batekin edo bestekin. Eta orduan preguntet nabe, noiz da, osea, da, personalizao, ez da, bueno, batzuk hartzotzue eskue da gustora goten da. Beste batzuk nahixa dabe aldatu. Zer dinue, bueno, batin bat eta bestin bestiz, igual, zuri geixen guztieta hartzune, gero baja bat hartzen badau, edo zukaldo zulin etorri ezin da, ez da bera, eta orduan badaukuzu beste bat ezautze zaitxune eta ondoen gotzu. Ni neu bintzet, neure ekipue intentatu preparetan, neuri guztetea dute modu, neure eraga. Eta jente barriz etorten da nin, esaten, eske niko lan ez dute itxen, niri bardin dozte zuzenan itxen duzu. Nahi dute itxi guk itxen dugun erara. Eta beste batzuten, eurek erakustozko guri, zelan itxen da, hori nipintzatu eta beraztasuna handixe dela. Ni neuk pentsatu dezina zela pertsona bat suerte handi xokute. Eski emozio eta niri jenti markinen ondo hartu nago. Nik, ez dakiz zelan demostrau jentiei, eskerrik asko eguti. Zenba jente daukogun, bai markinarrak eta bai leku askotatik. Danak hartzen dute ondo, bai amenguek eta besteguk. Eta nitzako, da gauza bat arro egoteko modun, zelan ze erantzun eukigu guke gure pelukeriziaz. Ni neuk egin dut beti, dana aldoten onduen jentientzako, eta ni pentsatu dut, neure bizitza dana emon dut pelukerizian. Baina niri guztau itxeatean bene goti, guztau eta disfrutau itxen dut, ikusten dutenin bihar bat ondo inde dauela, edo bihar bat aldatu indala, eta ze politxe gelditzen den, guztau itxeate ikusti, nitzako nik gustora goten namen. Eta ni zin maz, jentiei eskerrik asko emon, zelan hartu nabenako markinen. Eta markineko horrexai, eskerrik asko emon, da beste dena